Kaixo artistak, gaur letra larriak ikasiko ditugu, letra larriak ezagutuko ditugu eta noiz erabili behar diren. Beraz, lehenengo gauza, zeintzuk dira letra larriak? Hemen goian ditugunak. Ondo begiratu. Eta zeintzuk dira letra txikiak? Letra txikiak hauexek dira. Ikusten duzu desberdintasuna letra larri eta letra txikien artean? Noiz erabili behar da letra larria? Goazen ikastera. Tirin! Beitu. Letra larriak 3 egoeratan erabiltzen dira. Alde batetik, esaldi baten hasieran, kaixo artistak esaten dugunean, K hori letra larriz idatzi behar da. Beste alde batetik, puntu baten ondoren, kaixo artistak zoragarriak zarete esan dudanez, ikusten duzuenez hor, puntuaren ondoren, letra larriak idatzi behar dira. Eta azkenik, pertsona eta leku berezien izenak esateko. Neska, milioika neska daude munduan. Baina Amaia esatean, Amaia, neska baten inguruan hitz egiten ari gara. Mutiekin gauza bera, ezta? Koldo pertsona berezi bat, guk nahi duguna. Eta herria gauza bera, 100.000 herri daude munduan. Baina Murrio bakarra, berezia. Beraz, letra larriz idatzi behar dira. Zuek ulertu izana espero dut. Eta erabilgarri egingo zaizuelakoan. Beste bat arte!